Denbora asko daramat banatzaile lanetan. Egia esan, ez du gogoratzen beste zertan aritu izana. Azken urteotan baina, lana izugarri eraldatu da. Online erosketak ikaragarri ugaritu egin dira. Benetako autonomo gisa hasi nintzen, baina orain multinazional batentzat lan egiten dut azpikontrata batean. Egunero, jaiegunetan ere, lanean deskantzatu barik, hotza, euria, trafiko baldintzak egon daitezken isunak ordaindu behar ditudalarik, 12 ordutik gorako lanaldiak, 1000 pakete egunean, 1000 arazo, bezeroa topatu, ez topatu, deitu, berriro geratu bueltan, entegatoki aldatu behar, aplikazio baten menpe une oro, txiza duintasunez egiteko aukera bari. Hau, jasan ezina bihurtzen ari da. Ez larritu, Olentzero, nik badakit nork lagundu alzaituen. Gabon hauetan, zure opariak etxera iristeko, ehunka banatzaile ibiliko dira atsedenik gabe Euskal Herriko errepidetan zehar. Online merkataritza 125 baino gehiago hasi da azken urtean. Zure produktuaren prezio merke hori, banaketaz arduratzen diren langileen prekarizazioaren ondorio ere, bada. Garai postpandemiko honetan ipuina berridazten ari da. El Olentzero son los riders. Digitalizazioarekin batera sortzen ari diren eta regulazio espezifikorik ez duten lan guzti hauek esplotazio bidira enpresa handientzat. Langileen eskubideen aurkako erasoak formaz aldatzen ari diren honetan, guk argi dugu lehen lerroan jarraituko dugula. Ipuinari beste amaiera bat emateko, betiko errezeta, antolatu eta borrokatu.